Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Learti behin eta mutrukun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur azaroaren 7 da eta egingo gara. Harpidedunek babestutako saioa. Ustez sare sozialetan terrorismoa goraipatzeagatik Aritze Gurrola ondarrotarra atxilotu zuen atzo Guardia Zibilak. Lekukoen arabera Guardia Zibilak Gurrolaren bila bere etxera joan ziren, baina ez zuten aurkitu. Azkenean kalean atxilotu zuten ondarrotarra. Ondarrako atxilotuaz gain, beste 3 atxiloketa egin ziren Bilbon, 2 Donostian eta bana Portugaleten eta Iruñean. Hori ez gain, beste 2 lagun ere atxilotu zituzten. Informazio iturri ezberdinek jakitera eman dutenez, apirilaren 28an martxan jarritako armi-arma operazioaren 2. faseari dagozki atxiloketok. Atxiloketa horiek guztiak salatzeko manifestazioa egin zuten atzo Ondarroan. Arnasa elkarteak fibrosi kistikoa dutenen aldeko jaia egingo du bihar Ondarroan. Gipuzkoako fibrosi kistikoaren elkarteak eta Irrien Lagunak gizartekintza proiektuak elkarlanean antolatu dute biharko jaialdia. Horiei baina, beste aurpegi ezagun asko eta asko gehitu zaizkie. Bateko eta besteko aldarriekin biharkoa parranda handi bat izango dela esan dute antolatzaileek. Arnasa elkartea fibrosi kistikoa dutenei eta euren senidei laguntzeko helburuarekin sortu zela azaldu zuen Noemi Uribe ondarrotarrak jaialdiaren aurkezpenean. Haren esanetan, gaixoek eta euren senideek eta haiekin behar egiten duten voluntario kuadriek osatzen dute. Elkartearen asmo nagusia gaixotasuna atzeman dien gaixo berrien familiei laguntzea da. Helburu horri jarraituz, biharko Arnasa elkartearen jaian Ane Pirata, Martin Bertzo, Tirita eta larga bizta egongo dira. Horiek, mundu guztia dantzatzera gonbidatuta dagoela nabarmendu dute. Arnasa elkartekoekin eta Irrien Lagunekin batera, Ondarroko norbanako eta eragile desberdinek ere jaialdiagaz bat egingo dute. Aktoreak, idazleak, kirolariak, guztiek egin dute jaialdiaren aldeko aldarria. Einaut Zubikarai eta Inigo Martinez Realeko jokalariak ere, herritarrei bihar Ondarroko saldupe kiroldegira gerturatzeko deia egin diete. Jaialdian parte hartzeko sarrerak Ondarroko hainbat establezimendutan daude salgai, 5 eurotan. Parranda handian murgilduta fibrosi kistikoa existitzen dela eta gaixotasun hori dutenek zein gaixoen ingurukoek laguntza behar dutela azpimarratu dute denek bihar, Ondarroan. Azarun 8 Danok Ondarrure. Arnasa elkartearen jaire. Neue banator. Neue bai. Neue banator. Arnasan alde. Azarun 8 neue banator. Etorri danok. Etorri danok. Azarun 8 danok Ondarrure. Ia, animo. Arnasan alde danok ondo pasate Ondarrure. Neue banator. Anima danok. Arnasan jaialdiren ubazatoz? Bai, ni banator. Neue bai. Bai, neue bai danare guztia. Neue banator. Etorri danok Ondarrure. Neue kungona. Aekata berbalagunetik, neue badatoz. Gubixope bau. Gor Arnasa! Jasone Osoro Elgoibartarrak irabazi du aurtengo Agustin Zubikarai novela beka saria. Guztira 26 lan aurkeztu dira lehiaketara eta epaimaikideen arabera horien guztien artean Osororena izan da onena. Elgoibartarra joan den astean Ondarroan egindako galan jaso zuen saria. Ondarroako udalak eta Elkar argitaletxeak antolatzen duten Agustin Zubikarai sariketara 26 behar aurkeztu dira aurten. Eta horien artean Osororen proposamena aukeratu du Leire Bilbaok, Xabier Mendigurenek eta Ana Urkizak osaturiko epaimaiak. Saria joan den asteko egunean Ondarroan egin zen galan jaso zuen Elgoibartarrak. Jasone Osoro Elgoibarren jaio zen 1971an. Kazetaria da ikasketaz, eta prentsa idatzian naiz telebistan lan egin izan du, baina batik bat idazle moduan da ezaguna. Tentazioak eta korapiloak ipuin liburuak kaleratu ditu, Greta eleberria, 2 marra rosa saiakera, Isadora biografia eta gazteentzako hainbat liburu, Jara eta Ezekiel pertsonaienak besteak beste. Gaur egun Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria da.
Eta literaturagaz jarraituz, Ondarrako udalak literaturramuak jardunaldien balorazio positiboa egin du. Jardunaldiek adintarte guztietako herritarrak bildu dituztela eta pozik agertu da Leire Beitia Ondarrako udaleko euskara zinegotzia. Halaber, aurten Agustin Zubikarai proiektua indartzea lortu dutela gaineratu du. Adin guztietako ikusleak batu ditu literaturramuak egitasmoak. Herritarrek erantzun ona eman dute 3. urtez. Eta errealitate horren aurrean, pozik agertu da Leire Beitia euskara zinegotzia. Haren esanetan, txikienak liburutegian eta nagusiagoak beste hainbat ekimenetan batu dira. Bide horretatik, ekimena herritar guztientzat egin duten irudipena dutela gaineratu du. Aurreko 2 urteekin alderatuz gainera, aurten eguenean egin zen sari banaketa eta Agustin Zubikarai proiektuaren aurkezpena indartu egin direla nabarmendu du Beitiak. Egin diren ekimen guztien artean baina, naufragoak dantza saioak batu du ikusle gehien. Balorazio onagaz, literaturramuek datorren urtera arte agur esan dute Ondarroan. Laugarren kanporaketa irabazita Gorka Ostolaza Potxiz Markina Semengo bertsolaria Bizkaiko bertsolari txapelketako final aurrekoetan egongo da. 369,5 puntu lortu zituen Potxizek eta horiekin azaroaren 30ean Urdulizen jokatuko den final aurrekoan egoteko txartela lortu du. Beragaz batera abestu zuten gainontzeko bertsolariak puntuazioen zain geratu dira. Arrate Hilaro Etxebarria, Eneko Arrate Sololuze, Gorka Ostolaza Ikaran, Potxiz, Malen Amenabar Larrañaga, Nerea Ibarzabal Zalegi eta Peru Bidal Gurrutxaga bertsolariak entzuteko 400 lagunetik gora batu ziren mailabian, orain artean egon den kanporaketa saiorik jendetsuenean. Eta Potxizek lortu zuen garaipena. 369,5 punturekin, ondo baino hobeto egin zuen bertsotan. Eta horrela, azaroaren 30ean Urdulizen ospatuko den final aurrekorako txartela lortu zuen. Potxizen atzetik geratu zen Nerea Ibarzabal Markina Semeindarra ere, 393 puntugaz. Eneko Arrate azken aurreko postuan geratu zen. Otsaiaren hasierako itsas denboraleak Mutrikuko dikean eta dikearen inguruan eragindako kalteak konpontzen hasi dira asteon. Batik bat dikearen inguruko begaina da konponduko dutena. Eta lan horiek guztiak egiteko Jaurlaritzak 400.000 euro inbertituko ditu. Lanak astelenean hasi ziren eta eguraldiak laguntzen badu 5 aste barru amaituko direla aurreratu dute. Almudena Ruiz de Angulo Eusko Jaurlaritzako garraio azpiegituren zuzendariak jakitera eman modura, otsaieko itsas temporaleak eragindako kalteak guztiz konpontzeko, hormigoizko zatiak, argiztapena, hornidurak, barandak eta eskailerak berreraiki beharko dituzte Mutrikuko dikean eta dikearen inguruetan. Konponketa lanak Construcciones Campezo enpresari esleitu dizkio Jaurlaritzak, eta enpresak 400.000 euroko aurrekontua dauka obrak egiteko. Aurre ikuspenen arabera lanak 5 astetan amaituko dituzte, hori bai eguraldiak laguntzen badu. Astelenean kanpoko dikerako sarbidea konpontzen hasi ziren, izan ere igerilekuen ondoko zatian, dikearen erdiko aldean eta kanpoko dikean begaina altxatuta dago. Horrez gain dikearen alboetan itxitura moduan jarritako hormigoizko hesiak lekuz mugituta daude. Lanak egiteko orain dela sasoia esan du Jaurlaritzak, uda sasoian ezin zirela egin. Eta asteon bizitari berezia eduki dugu Mutrikun. Arraroa baldin bada ere balea xibarta bat agertu zen Mutrikuko Zaturraran hondartza parean. Eta bizita horren lekuko izan ziren Mutrikuko Buzeo Euskadi urpekari taldeko kideak. Adituen esanetan balea mota hori urrepeletan ibiltzen da eta urrepelagoen bilaketan bertoko kostaldetik pasatu da. Urpean igeri egiten ari den 35 urtean, horrelakorik ez duela ikusi aitortu du Javier Aginaga Mutrikuko Buzeo Euskadiko arduradunak. Itsaso ona dagoen guztietan egin ohi duten modura, domekan ere urpean ibiltzera irten zen Aginaga. Guztira, 6 urpekarik irten zuten Mutrikuko portutik. Goizeko 10 ziren. Eguraldia aldatzen hasi zen. Portutik irten eta handi gutxira, zerbait arraroa ikuskatu zuten Zaturraran inguruetan. Kostaldetik
erdi ingurura. Hurbildu eta balea bat zela konturatu zirenean, guztiek argazki kamerak eskuetan hartu zituzten. 40 minutuz, zetazeoari begira liluratuta egon ziren Buceo Euskadiko urpekariak. Baleak ondarroaranzko norabide hartu zuela nabarmendu du Aginagak. Esperientzia ederrarekin gozatu eta gero, itsasazpiko beste edertasunekin ere gozatzeko aukera izan zuten. Edonola ere, domekan bizitakoa harrigarria izan dela esan du urpekariak. Eta beste behin ere asteko irudia atalera ailegatu gara. Asteon 2 irudi aukeratu ditugu eta hauexek dira. Sabin Osoro Elgoibartarrak gure balioak saria jaso du. Osoro Carmelo Urdangarinen eskutik pozik jaso zuen saria Eguaztenean Mutrukoko udaletxean egindako galan. Osorok Debabarreneko eskualdean ekintzaietasun sozialean eta enpresa alorrean bizitza osoan egindako lanarengatik jaso du saria. Gure balioak saria jasotzen duen 5. pertsona izan da Elgoibartarra. Eta asteburuari dagokionez, asteon Lekeitiora joko dugu. Izan ere bihar Katubaltzeguna ospatuko dute herritarrek. Urtero egin modura Lekeitiarrek euskal mitologian oinarritutako jaia goigoitik ospatuko dute. Bide beretik bihar baita ere Abaroa kultur jaia egingo dute. Horrela ba asteburua ekintzaz bete-beteta dator Lekeition. Abaroa kultur jaiak eta Katubaltzak bat egingo dute bihar Lekeition. Herriko talde guztien jaia izango da biharkoa, denen artean osatua. Urtero legez, Katubaltz elkarteak herriko talde guztiekin jarri kontaktuan, jaian parte hartzeko gonbitea luzatu eta inoizko erantzun hoberena izan dute. Horredi guztiari, Abaroa kultur jaia batu zaio, eta aurten estrainako Katubaltzeko pregoia Abaroa lorategian egingo da, goizeko ekintzeri hasiera emanez. Betiko modura, erakusleio honenaren saria emango dutela azaldu dute Katubaltz elkartekoek, baina oraingoan saria egileek eurak emango dutela aurreratu dute, Maria Talako eskulan tailerrak. Gaztetxea ere herriko jaiaren topaleku izango da. Isabel Millet euskal mitologian adituak hitzaldia emango du arratsaldean eta gauean berriz DJ Tartalok musika jarriko du. Bestalde, Abaroa kultur jaia 4 tailerrekin hasiko da. Kiroldegiko dantza eskolak dantza ikastaro bat emango du, helduentzat zein umeentzat, Atxitxa Txiki kulturelkarteak berriz hankapalu tailerra eta txalaparta tailerra. Azkenik, umeentzat aurpegi margoketa tailer antolatu dute Abaroa biztu asanbladako kideek. Gaurko zauxe izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikuan barriro zuekin ongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzu hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako.